atzo Madrilgo Kongresuan espektakulo iraingarria ikusi al genuen, nun Mariano Rajoyk, Estatu Espainoleko presidenteak, hemendik ikusita, Espainiar guztietaz farre egin zuen, hain zuzen ere ikusi genuen nola Rubalcaba eta Rajoyk, hain zuzen ere txanpon bereko bi aurpegiek, nola azkenean, txertatuta daukaten korrupzioa, korrupzio bat estatuaren muinean txertatuta dagoena, eta zoritzarrez Euskal Herria pairatzen du txertatuta daukaten korrupzio hori hainbat eta hainbat kasutan historian zehar. Hor daukagu Bera, Barrio Nuevo, badaukagu Roldan, Otano, Urra Alburu, baita ere De Andrés, kontuak PP-ren finanziazio korrupto, ustezko korruptoa den De Andrés jaunaren eta egoitza horren finanziazioa, bera atxaparrak Euskal Herriera heltzen dira, eta argi dago eta Euskal Herria Bildu argi daukagu eredu propioa behar dugula, gure erabakitze prozesua barneratu eta horri ekin behar diogula, entzuzen ere soberania nahi eta nahi ezkoa dela korruzio txertatuta daukan, estatuak txertatuta daukan korruzio horretatik at gelditzeko, Euskal Herriak bere eredu propioa behar du izan, transizioan lotu nahi izan zuten Euskal Herriaren etorkizuna, lotu eta ondo lotuta utzi zuten Alderdi Sozialista eta UPRN eta Alderdi Popularraren bitartez, horregatik baita ere Nafarroan Karen aferan ikusi dugu, nola epaimahai gorenak salbabidas bat helarazi dion, eman dion Barcina Andereari eta ukatu egin dion Nafarroko jendarteari benetan zer gertatu den kanen desagerpen prozesu horretan jakiteko. Beraz, Euskal Herria Bildutik apostu sendoa egiten dugu gure soberania eraikitzeko, ez zuzen ere, Estatu Espainolak ekartzen diguna, bada korrupzioa txertatuta dauka bere egitura guztietan, eta gure askatasuna eta etorkizuna ezin da korrupzio horretatik lotuta egon.